Bai, presta bete danak. Bueno, egunon guztioi eta ongi etorri gaurko prensa aurrekora. Gaurko eguna zinez oso garrantzitsua da eta ea gai geran hiru artean zeuei adierazteko martxan jartzera goazen ekimen honen garrantzia. Bai, benetan oso garrantzitsua dalako gure lurraldearentzat, gure industriarentzat eta gure etorkizunarentzat. Gure herriaren etorkizunarentzat. Nerekin batera gaurkoan daude Kutxa Fundazioko zuzendari nagusia, Ander Aizpuruan ere eskubitara, eta nere eskerretara, inbertsioko arduraduna den Kutxa Fundazioan Eluska Zukia. Beraiei eskerrak emateaz gain gaurkoan hemen gurekin egoteagatik elkarrekin abian jartzen dugun egitasmo hau, aipatu nahi ditut ere egitasmo hau egia bilakatzeko guretzako aliatu estrategikoak diren hiru erakunde aipatu nahi ditut. Alde batetik bi Gipuzkoa, hemen daukagu Marisa Arriola gurekin, Columbus Fundazioa eta daukagu gurekin Javier García Kogorro, eta bestaletik ere bi Eibol eta gurekin daukagu Almudena Trigo. Hiruei benetan eskerrak, nuestro agradecimiento por ser acompañantes también en esta ocasión para algo que es absolutamente estratégico para nuestro territorio, para nuestro país y para la industria del futuro y los puestos de trabajo cualificados del futuro. Benetan eskerrik asko guztioi. Lankidetzan sinisten dugu eta zuek ere horren adibidez erate eta guk gure eskerrona adierazi nahi dizuegu Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean. Beno, eta zer daba gaurkoan azaltzera gatozen hau. Bai Eluskak eta bai Anderrek xehetasun gehiago emango dute, baina badakizute Gipuzkoako Foru Aldundiak Kutxa Fundazioarekin batera Diptek Fundazioa edo Diptek Gipuzkoa Fundazioa sortuta daukala. Fundazio hau sortuta daukagu hain justu Diptekterako, hori itzulita izango litzateke teknologias profundas edo bezala ezagutzen dena gazteleraz, eta hori itzulita izango litzateke teknologia eta zientzia oso aurreratua erabiltzea enpresak sortzeko. Horixe da. Guk momentu honetan lurraldean beti esaten dugu gure egoera makroa, orokorra oso ona dala, besteak beste industriari esker, baina mundua asko aldatzen ari dela eta oso azkar, eta lehiakortasunaren aldeko apostua egin beharra daukagula. Baina ez dira horrekin bakarrik konformatzen alegia. Guk gaur eguneko industriari akonpainamendua eskaintzen diogu lehiakor izaten jarraitu dezan ere etorkizunean, baina aldi beran ere etorkizuneko industriaren aldeko apostua egiten ari gera. Ezinbestekoa dugu apostu hori egitea gure lurraldeak ere lehiakor izaten jarraitu dezan etorkizunean, industria sendoa izan dezan eta gure ongizateari ere eutsi diezaion. Ezinbestekoa dugu apostu hori. Eta horretarako sortzen da Diptek Gipuzkoa Fundazioa. Hemen beraiek aipatuko dute, baina abaniko bat daukagu eta hainbat baliabide eskaintzen dituena, hain justu teknologia aurreratuetan, zientzia aurreratuetan enpresak sortzeko horretan, baina elementu berri bat gehitzera goaz abaniko honi. Eta honekin, lortzen duguna da abaniko oso bat, ekintzailetasunari begira, hain justu enpresa hauek, startup hauek sortzeko. Da talentua, da aldi berea baliabidea, da akonpainamentua, da nazioartean merkaturatzea, eta da ere erreferentzialtasun bat, pertsona bat, ibilbide guztian akonpainamendua eskainiko diena. Eta hori da elkarrekin eskainiko dieguna enpresa hauei eta aldi beran ere gure lurraldeko industriari. Benetan garrantzi handiko ekimena da. Es una iniciativa muy importante para nuestro territorio, para nuestro país y para los puestos de trabajo del futuro. Estamos trabajando en la industria del futuro ahora. Solemos decir que la competitividad es fundamental para el territorio de Guipúzcoa, tenemos unas bases sólidas, pero no podemos perder el tiempo y no podemos conformarnos. Estamos ya preparando la industria del futuro. Y la industria del futuro es esto, las tecnologías profundas, que son ciencia y tecnología muy avanzada, para generar empresas que son las que van a generar también el bienestar de nuestro territorio y los que van a hacer el acompañamiento también a nuestro territorio en este ámbito. Es un abanico muy amplio el que tenemos, pero ahora con estos nuevos aliados estratégicos el abanico va a ser completo para acompañar desde todo punto de vista, talento, financiación, referencialidad, también estrategia financiera
para poner en marcha estas empresas y también para su internacionalización en los mercados. Es todo el acompañamiento el que se les va a ofrecer. Y esto es terapias avanzadas, esto es biociencias, esto es cuántica, esto es inteligencia artificial, es la industria del futuro, los puestos de trabajo del futuro, los que estamos abordando ahora. Yo quiero señalar, antes de darles la palabra tanto a Eluska como a Ander, que todo esto es posible porque creemos en la colaboración y porque fruto de esa colaboración somos capaces todas y todos de poner en marcha proyectos tan interesantes como estos, que son, insisto, la industria del futuro y el futuro también de nuestro país. Eta horrekin amaituko nuke, sarrera hau eginik, beraiei hitza eman aurretik, eta hortik aurrera ja sake librean, nahi dezuten bezala, Eluska Ander, Ander Eluska, zeuek egoki deritzo zuen bezala, zeuena da hitza. Eskerrik asko, Eider. Eta egunen guztioi. Lehenik eta behin, eskerrak, Eider, Gipuzkoaren abiapuntua eta honek sortzen dizkigun aukerak hain argi eta sakon azaltzeagatik. Era berean, eskerrak eman nahi dizkiet elkarrekin eraikitzen ari geran proiektu estrategiko hontan, hau posible egiten duten Gipuzkoako Foru Aldundiko, bi Gipuzkoako, bi Eibol eta Kolumbuseko eta Kutxa Fundazioko pertsona guztiei. Aipatu zuen bezala, planteatzen zaigun erronka argia da. Nola lortu Gipuzkoak gaur dituen gaitasun zientifiko, teknologiko eta industrial horiek, Gipuzkoan sortu, hazi eta mundu mailan eskalatzeko eta lehiatzeko gai diren enpresa berrietan bihurtzea. Deep-tech startupen inguruan hitz egiten neunen ezagutza zientifiko eta teknologiko aurreratuan oinarritutako enpresei buruz ari gara. Ikerketan, teknologia diferentzialetan, gaitasun tekniko espezializatuetan, oinarritutako ekimenez. Eta zuk ondo azaldu dezun bezala, Eider, osasunaren, bioteknologiaren, adimen artifizialaren, material aurreratuen, energiaren, industria teknologien, konputazio kuantikoaren eta beste sektore batzuetan sor daitezke. Baina deep-tech startup arrakastatsu bat sortzeko ez da nahikoa teknologia edo zientzia aurreratua izatea. Talde egokiak behar dira. Hasieratik merkatuko ikuspegia sartuta eduki behar da. Kapital egokia ere behar da. Eta bide osoan zehar lagunduko duen erreferentzia argi bat behar da. Eta guzti hau nazioarteko ikuspegikin. Eta hoxe da eraiki nahi dugun sistema. Eta unea eta momentua orain dela uste dugu. Ambizioz eta epe luzerako ikuspegiz. Horretarako, deep-tech programak ekintzailea jartzen du erdigunean, programaren erdigunean. Berak bizi duen ibilbidea zein izango dan ondo begiratu eta etapa bakoitzean arrakasta izan dezan beharrezkoak diren gaitasunak aktibatzen saiatuko gea. Helburu horrekin, deep-tech fundazioan 5 dimentsio estrategiko landuko ditugu. Talentua, merkatua, finantzaketa, laguntza integrala eta nazioarteko loturak. Lehena, talentua. Deep-tech startup batek, oantxe esan deten bezala, bikaintasun zientifikoa behar du. Baina horrekin bakarrik ez da nahikoa. Negozioaren ikuspegia, kudeaketarena, salmentena, erregulazioarena, finantziazioarena eta industrializazioaren ezagutza arloko gaitasunak ere behar ditu. Eta erronka hoxe da, talde egokia osatzea. Horregatik, helburua ez da zientzilariak CEO bihurtzea, baizik eta hasieratik da talde hibrido horiek eraikitzea. Ikertzaileak, industri profesionalak, negozio garatzaileak eta sektoreko adituak. Eta horretarako, Deep-tech Fellows bezalako programak aktibatuko ditugu. Mentore eta aditu espezializatuen sareak eraikiko ditugu. Eta proiektu bakoitzari behar dituen talentu eta gaitasunak aurkitzen lagunduko diogu. Bigarrena, esan deten bezala, merkatua. Deep-tech proiektu askok teknologia bikaina dute.
baina zailtasunak izate dituzte zientzia teknologia hori merkatuan benetako beharrekin lotzeko. Eta ez dute nahikoa goizoi egiten, baliozkatzen, beraiek garatzen ari diren horrek benetanko behar bat estaltzen duela. Horregatik, dipteketik saiatuko gea zientziaren eta merkatuaren arteko zubi hori eraikitzen. Eta hortako, industria erronken behatoki bat sortuko deu, erabilera kasuak eta merkatuko validazioa lehen faseetatik egingo dugu, gero pilotuak eta pokak egiteko enpresa sare bat aktibatuko dugu. Helburua da startupek lehenengo bezeroak, lehenengo kontratuak eta lehenengo industria bazkideak azkarrago aurkitzea. Eta horretan, Gipuzkoako industria sare sendo eta aurreratua bidelagun izan nahi dugu. Bezero, balidatzaile, trakziogile edo aliatu estrategiko bihurtuz. Diptek enpresa berri horien hazkundean. Hirugarrena, finantzaketa. Diptek proiektuek ezaune da kapital asko behar dutela. Baina hortaz gain, oso garrantzitsua da behar dutela finantza ibilbide argi bat eta koherente bat. Eta etapa bakoitzean kapital egokira iristeko gaitasuna. Eta horregatik, proiektu bakoitzerako finantzaketa ibilbide argi bat definitzen lagunduko ieu. Finantzaketa publikotik pribaturako transizioan ere laguntza emango zaie. Eta startupek inbertitzaileen aurrean aurkezteko prestatuko ieu. Baina hemen elementu garrantzitsu bat gehiago aipatu nahi dut. Diptekek esan dezun bezala gaur egun arte daukan finantzaketa tresna hori mantenduko deu noski. Baina gure ambizioa hori baino handiagoa da. Kapitalean sartzeko tresnak ere garatzea da gure asmoa. Gipuzkoako startup honenek hazteko eta eskalatzeko behar duten laguntza hori ere izan dezaten. Laugarrena akonpainimentu bakarra. Hau da, ereduaren funtsezko elementuetako bat. Diptek ekintzaileak ezin du bakarrik nabigatu gero eta konplexuagoa den ekosistema batean. Horregatik, Diptek fundazioak erreferentzia egonkor hori eskaini nahi die ibilbide osoan zehar. Eta hau ez da dauna bikoiztea, baizik eta dagoena ekintzailearekin hobeto konektatzea. Horretako, hasierako diagnostiko integral bat egingo da, ibilbide horri pertsonalizatuak egingo dira, eta une kritikoetan erabakiak hartzen lagunduko deu. Ekintzailearentzat Diptek bide osoan izango duen bide laguna izan nahi deu. Eta 4 dimentsio horietaz gain, badago zeharkako dimentsio bat, aipatu zuen bezala, 5. nazioarteko ikuspegia. Nazioarteko konexioa ez da beste programa bat. Eredu osoa indartu behar duen gaitasuna da. Helburua ez da enpresek ibilbidearen azken puntuan nazioartekotzea. Helburua da hasieratik ambizio eta ikuspegi globalarekin egiten duten guzti hori. Horretarako, CDL bezalako nazioarteko sareekin konektatuko ikeu, nazioarteko inbertitzaile, korporazio eta ekosistemekin aliantzak ehunduko ditugu, eta erakarpen programak ere garatuko ditegu, baitare talentua kanpotik erakartzeko. Dipteken lehia ez da tokikoa, globala da. Eta gure proiektuek lehen egunetik jokaleku horretan aritzeko gaitasuna izan behar dute. Eta aurreratu zuen bezala, edapen honetan Gipuzkoak noski zeregin bereziki garrantzitsua izango du. Bazkide operatibo estrategiko gisa. Berrikuntza ekimenen ebaluazioan, ekimenen laguntzan, enpresa berrien sorreran eta laguntza tresnekiko konektibitatean duen esperientzia handiak funtsezko ekarpena egingo du, Dipteken eredua hurbila, eraginkorra eta proiektuen benetako beharretara egokitua izan dadin. Era berean, Bieiból eta Columbus funts espezializatuek
oso ekarpen garrantzitsua egingo dute. Programaren bazkide estrategiko gisa batuko baitira. Bi erakunde hauek nazioarteko erreferenteak dira jarduten duten sektoreetako inbertsio espezializatuan, teknologia transferentzian eta deep tech enpresen sorreran eta garapenean. Horrez gain, ezagutza aditua, oinarri zientifiko eta teknologikoko enpresak garatu eta eskalatzen daukaten esperientzia eta nazioarteko berrikuntza inbertsio eta industria sareetara daukaten sarbidea eskainiko dituzte Gipuzkoako startupei. Azken batean, ekintzailea erdigunean jarririk, deep tech ekimen bakoitzak ibilbide horri argi bat izatea da gure nahia. Aurrera egiteko zer behar duen jakitea, talentura, merkatura, finantzaketara sarbidea izatea, nazioarteko ikuspegi batekin eta laguntza egituratu baten bidez. Erabaki egokiak une egokian hartzeko gaitasun handiagoa izatea eta azken finean enpresa sendo lehiakor bihurtzeko aukera handiagoak izatea. Baina ekimen hau ez da proiektu individualetara laguntzera mugatzen, gure ambizioa handiagoa da. Gipuzkoan ditugun gaitasunak enpresa sorkuntzako sistema konektatu eta koordinatu bihurtu nahi dugu. Gipuzkoa deep tech arloan Europan erreferentziazko lurralde gisa sendotzea da gure nahia. Gure gaitasun zientifiko, teknologiko eta industriale kombinazio berezietik abiatuta. Nazioarteko talentua, kapitala, enpresak eta merkatuak aukera berrien inguruan erakarri eta konektatzea da gure ambizioa. Eta batez ere horrek guztiak Gipuzkoan emaitza ukigarriak sortzea. Jarduera ekonomiko gehiago, kalitatezko enplegu gehiago, enpresa berritzaile gehiago eta epe luzeko lehiakortasuna indartuko duten gaitasun estrategiko berriak sortzea. Izan ere, ekimen honen arrakasta ez da antolatutako ekintzen edo jardueren kopuruaren arabera neurtuko. Sortzen lagunduko dugun enpresa kopuruaren arabera neurtuko da. Erakarriko dugun inbertsioaren arabera neurtuko da. Aktibatuko ditugun konexio estrategikoen arabera. Etorkizuneko belaunaldiei utziko eta eskainiko dizkien aukeren arabera. Hori da lortu nahi dugun etorkizuna. Eta hori da gaur guztion artean eraikitzen hasten garena. Eskerrik asko. Jarraian Anderri emango diogu hitza. Ondo ba, eskerrik asko. Aldun nagusia eta eskerrik asko Eluska. Eta eskerrik asko hemen gure artean egoteatik eta egunen guztioi. Aldun nagusia zion bezala gaurkoan aurkezten duguna epe luzerako apostu estrategiko bada. Eta apostu estrategiko hortan, ikusten duzuen bezala, Gipuzkoako Foru Aldun eta Kutxa Fundazioak elkarlanean aurkezten dugun proiektu bada. Bi erakundek argia da Gipuzkoarekiko daukagun konpromesua, baina nik uste konpromesu horrek baitarek arduraz jokatzea eskatzen duela. Abia puntua edo gaur egungo egoera oso ona da Gipuzkoan. Baditugu ezagutza sortzen dituzten hainbat eta hainbat pertsona, baditugu ekintzaileak, baditugu enpresak, baditugu programak hori guztia aurrera emateko, baina ere kontziente gara munduak gertatzen ari den eraldaketa teknologiko ekonomikoaz, eta nik esango nuke bai industria eta bai lehiakortasunareko oinarriak birdefinitzen ari dira. Eta orduan indargune horiek etorkizunean ere indargune izan daitezen, guk ere hortan apostu batzuk egin behar ditugu. Baina apostuak ez dira oinarririk gabe, apostuak baditugu oinarriak oso sendoak horri aurrera egiteko. Eta zuzenenik esango nuke hori dela deep tech-en evoluzio hontan gaur aurkezten dugun programa edo proiektua elkarlanean, ez? Azken finean, gai izan behar dugu deep tech-en inguruan ekosistema horri bultzada bat emateko, ez? Zentro asko daude, parke teknologikoetara joaten ikusten dugu zenbat pertsonak zenbat ezagutza sortzen ari diren, teknologia disruptiboak, lenguan ere beste proiektu bat aurkeztu zen horri ere bultzada bat emateko, beraz baditugu hainbat eta hainbat pieza osatzen ari garenak, ez? Baina kontziente gara baita ere munduan dena eraldatzen ari dela. Eluskako sonda aipatu du zeintzu diren TikToken aipatzen ditugun lerroak landu nahi ditugunak eta etorkizunari begira gero ere enplegua eta kalitatezko lanpostuak sortu ditzagun, hortan eman behar du gain zuzen ere bultzada, ez? Eta hori ez da nahikoa
programa bat aurkeztearekin, baizik eta finanziazio bideak ere berriak topatu behar ditugu. Gaur egun badaude programa sendoak, baina finanziazioa espezializatua behar dugu, smart esaten den hori, mundu mailan, eta hor ere, apostu honekin batera egingo duguna da ikusi, ze behar sortzen zaizkien enpresa horiei, nola evoluzionatzen di joan, eta nola egokitu dezakegun gaur egun daukagun eskaintza, lehiakartasun hori ere etorkizunean mantentzeko. Eta nik azpimarratu nahiko nuke baina boro hiltzeko, Aldu Nagusiak ondo esan duen bezala elkarlana. Azken finean elkarlana oso polita gelditzen da horrelako ekintzetan aipatzea, baina nik uste Diptek Fundazioa bere garaian biozientziatik abiatuta elkarlan horren adibide oso garbia dela. Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Kutxa Fundazioak geneukan ikuspegi bat, eta ikuspegi hortatik abiatuta egin genuen apostu bat. Eta horrek eskatzen du baita ere, apostua pazientziaz egitea. Zergatik diot pazientziaz, badakigulako proiektu guztiak ez direla aurrera joango, pertsona batzuk ikertzen jarraituko dute, baina gero merkatuan aurrean jartzen direnean, hor sortzen dira, askotan oztopoak edo zailtasunak horre egiteko, baina gu hortarako prest gaude, azken finean horrela eraiki behar degulako, eta orduan ikuste dut, bide lagun izatea horako bi erakunde, gero ondo aipatu duten bezala, bi Gipuzkoa, bi Eibol, Columbus eta denak elkarlanean, eta hau ez da ontara mugatzen, aipatzen ditu hauek, baina beste guztien beharra ere badaukagu, denok elkarlanean horri erantzun matemateko, beraz, nik bukatzeko esango nuke, hori Diptek dela epe luzerako apostu estrategiko bat, Gipuzkoa hemendik urte batzuta ere gaur egun dagoen egoeran, edo albalitz egoteko, enplegua sortzeko, enplegu kualifikatua sortzeko, horrek azken finean aberastasuna sortzen duelako eta ahalbidetzen duelako, gaur dagoen ongizate maila honi, erantzun bat ematea edo hori ahalbidetzea etorkizunari begira, da nik hori azpimarrakatuko nuke honen inguruan, detaileak Luskako ondo aipatu ditu, eta etorkizunean ere izango duzue horren berri, horra aipatu diren lan hildoiek ero ere gauzatu behar direlako gai zehatzetan, baina nik uste dut bukatzeko hitza emango diot, Aldu Nagusiari, baina hortikan da gure apostuak Kutxa Fundazio bezala, eta egia esan nik uste dut horrelako proiektuak martxan jartzen direnean, ilusio horrekin prest gaudela lan egiteko, baliabidea jartzeko, eta Gipuzkoaren etorkizunerako oinarri horiek evoluzionatzen joateko. Eskerrik asko. Anderrek esandako azkeneko hitzarekin bukatu nahiko nuke, ilusioa aipatu du, eta horixe da injustu sentitzen duguna, ilusioa benetan herrigintza hau ona delako. Alegia, gutako bakoitza ona etorri denean gaur goizean, honen inguruan berri ematera, benetan poza handiz eta ilusio handiz etorri gera, sinisten degulako herrigintzan eta sinisten degulako danok elkarrekin ekarpen handia egingo diogulako, gure etorkizunako industriari eta hurrengo belaunaldiei. Eta hortaz, ilusio hori ere zuei transmititu nahi genizuen. Bukatu aurretik, mesetan bezala, azkeneko garra edo, nik esker ona luzatu nahi diet benetan guretzako aliatu estrategiko direnei, Kutxa Fundazioa lehenik eta behin, benetan eskerrak eman nahi dizkiet Gipuzkoan aliatu estrategikoa delako Kutxa Fundazioa, eta zor diegu esker ona luzatzea, eta horrela aitortu nahi dut, eskerrik asko benetan, bi Eiboli benetan eskerrak eman, baita ere Columbusi, bi Gipuzkoari, hemen Tanborrak eta Urrezko Dominak ere baditugu, eta etorriko diranak, eta benetan, zentzu guztiz emandakoak izan dira, hemen ere gure aitortza, eta bukatzeko Foru Aldundian hau aurrera eramateko daukagun talde zoragarria. Eta nahi dut aipatu espreski gaurkoan Unai, nahi eta aipatu Koldo, nahi eta aipatu Amaia, eta nahi eta aipatu ere Jon. Zeuen lanari ere esker, hau posible da, eta badakit, zenolako lanak eukitzen dituzuen, honetaz aparte beste batzuetan, baina horrelakoetan, sortzaizue eta nik ere zor dizuet esker ona adierazi, eta zepoza ematen duen olako proiektua martxan jartzen direnean, eta gaurkoan, prensaurrean ere esker ona luzatu nahi diet beraiei olako proiektuak aurrera eramateko gai direlako. Eta honekin bukatutzat emango genuke, baina galderaren bat egongo balitz, erantzuteko prest gaude, 3. Ez dago galderarik, ze poza, horrek esan nahi du ondo adierazi dugula, ondo ulertu dela, hortaz, zuetako bakoitzari ere eskerrak ematea, gaurkoaren berri ondo emateagatik beti bezala, jendeari azaltzeagatik, beraiek ere ilusio handiz hartuko dutelakoan, gure herritarrek ere ilusio handiz hartuko dutelakoan, lan partekatu honen ondorioz, martxan jarriko ditugun etorkizuneko proiektu hauek. Eskerrik asko guztioi eta ondo izan. Ondo.